Fiskantzak gizon beltz bat hil zuen polizia kargoaetu du Ipar Karolinan. Bi emakume atxilotu zituzten atzo gauean Marrakexen kalean musukatzeagatik. 25.000 pertsona hiltzen dira egunero pobreziaren ondorioz. Ume bat hiltzen da 5 segunduro indarkeriaren ezkontzen da. Hamar urte pasadira Bartzelonako hiru gaztek eskale bat bizirik erre zutenetik. Lau gazte atxilotuak izan dira Bilbon, emakume baten poltsa lapurtzen saiatzeagatik. Hamar pertsonako laguntalde batek gazte homosexual bat erasotu du, LGTB diskoteka bateko atarian. Sevillako bost mutil Madrilgo neska gazte bat bortxatu dute San Ferminetan. Gizon batek islamiar emakume baten hijaba erre du, tirakak entzen saiatu ostean. Emakume bat libre utzi dute bere 8 urteko alabari laban bat bota eta kalean utzi ondoren.